Ongi etorri da nahi, euskara eta turismoa eta euskara jardunaldi hau eta hasteko eta behin mailan dauden mahaikideak aurkeztuko ditut. Eskubitik hasita Iraitz Lazkano uemak... Hori ja! Ezkerretik hasita Iraitz Lazkano uemako zuzendaria, Aniskinatik Kepa Sarasola ueko zuzendaria, eta hemen ere eskubilan Anartz Ormaza batzorde akademikoko kidea. Eta ni neu Orioko zinegotzi bezala nator, bai turismo eta bai euskerako zinegotzi naiz, beraz gaurko jardunaldiak nahi opari bezala, tokatzen zaizkit Orion izatea. Eta hasteko eskerrik asko, Orioa etorri zaten guzti, euskeran arnazun edan Orioa, eta ongi etorri Orioko eta Oriotarrentzako gure identitaten eta denen haintxertatuta dakaun itxas eta arraun eraikin zoragarri honta. Hemen egotia ez da kasualitatea guretzat, esan deten bezala Orion nortasunen erabat txertatuta dakau arrauna, itxasua, ibaia guk herriua deitze jauna, eta urte askotan hortan eragin deu. Baina seguru gaude hortik aratago jumer deula eta euskaratik eta euskara ez egitea erabat garrantzitsua dela. Guretzat bixeguak, arrantzak, arraunak, herri egiten gaitu, baina euskerak zesanik ez. Eta euskal nortasunean oinarritutako ekintzaz aratago euskaratik eta euskaraz egindako turismo eta kulturrekintzak nahi ditugu. Eta beraz, euskara turismoa, turismoa euskara, badugu non lanin eta nun hausnartu. Eta nik gehiagin luzatu gabe, hitza emango jot, Iraitz Lazkano uemako zuzendari jai. Kaixo, egunon, eskerrik asko danoi etortzearen. Ni neube uemako lehendakariaz gain Elgetako alkatea banez, Elgetako turismoko zinegotzia bai, eta berdin ez niretzako jardunaldi honek interesgarriak izango dira, ezta? Uematik 2017an hasi ginen turismo hausnarketa pixka eta abiatzen ikusten ginolako hainbat herritan kezka bat edo bazala, ez? Ez dugu turismoa eraso bezala ulertzen, baizik eta abagune bezala edo, aukera bezala, eta ikusten dugu euskerakin badukala nolabaiteko harremana, ez? Garai baten komentatzen genuen bezala, edozein hirigintzako proiektuk euskeran eragina baldin badauka eta euskerak eragina eduki behar baldin badau hirigintza proiektutan, turismoakin ere antzeko zerbait gertatzen dela edo gertatu beharko litzakela uste dugu, ez? Da jardunaldi hauek antolatu ditugu horren inguruan hausnartzeko. Turismoak ertz asko dauzka, euskarak dauzkan bezala, eta horrek aztertu eta aukera horrek ahalik eta onduen nola baliatu ikertzea edo hausnartze izango litzake gure helburua, ez? Ikusten dugu turistak, bai barne turistak, kanpo turistak eta euskerakiko badaukala nolabaiteko jakimina, ez? Euskara ezagutzeko gogoa daukala eta batzuk gainera euskara ezagutzeatik, euskal kultura ezagutzeatik etortzen dela gurera. Orduan hori aprobetxatu behar dugula uste dugu, ez bakarrik euskara ikustarazteko, baizik eta hainbat herritan garapen bidean jarri ahal izateko euskal kultura eta euskara baliatuz. Hau da, eskaintza bezala ere erabil dezakegula gure hizkuntza eta gure ohitura hauek. Esan bezala, interesgarriak izango da jardunaldi hauek, niretzako personalki espero dut zuentzako bai, eta bestek ez eskerrak emotea bai ue eta Oriok udaletxeik, jardunaldi hauek posible itiatik, eta animo. Ameste maikideak jarrituko dugu, Kepa Sarasola izangoa sarreratxu ingo diguna. Udako Euskal Unibertsitatean antolatzen ditugu ikastaroak, graduondokoak, liburuak argitaratzen ditugu, baina guretzat ere oso importantea da loko jardunaldiak antolatzeko. Jardunaldi honetan hartzen ditugu gizarteak dituen keskak, beharrak eta ikuspuntu akademikotik lantzen ditugu. Arloko profesionalak biltzen ditugu,
eta euskaraz lantzen dugu, importante da hori. Askotan jendeak ikasi du unibertsitatean euskaraz, baina gero bizitza profesionalean lan giroan ez du erabiltzen. Horra gatoz gu eragile moduan hori ditego. Kasu honetan turismoa, hemen Orion, eta ez bakarrik UEU, baizik eta bidaide, ezin hobeak dauzkagu hemen, Orioko udala eta UEMA. UEMarekin eskara hasten gaur. 2015-etik gabiltza alkarrekin lurralde eta hizkuntza jardunaldiak egiten, eta 4 aldiz batu gara gai horrekin, eta atzo bertan prentsan azaldu diren berriek zer ikusiri dauzkaten hori jardunaldi horiekin. Beraz, turismoa da gaurko gaia, eta turismoa gizarte honen kezka eta beharra da. Zer ikusten dugu guk hortik joaten garen eta gauza interesgarriak ikusten dugu hezkuntzarekin sentsibilitatea dauzkagunok. Hori ere, kanpoan ikusten dugun gauza interesgarri horiek emetik ere egin dezakegu? Venga, hau da zuen eguna. Eta bukatzekoan, hitza, emango jo, Anarti. Ni tokatzen zait apur bat egitaragoaren azalpen txiki bat egitea. Egitaragoa moldatu genuenean gure helburua izan zen batez ere gai honek dituen ari punta ezberdinak ekartzea eztabaidagunera eta gaiak daukan konplexutasun hori apur bat biltzea, ez? Hasieran izango dugu olako marko orokorra jarriko digun irekiera hitzaldi bat, Jon Elzoren eskutik. Ondoren eta kafe pausaren aurretik izango dugu olako bideo emanaldi txiki bat, olako bideo pildora batzuk, eta hauen helburua batez ere da, kafe tarte hori horretan eztabaida edo hausnarketa batzuk pista, ez, zuen artean. Kafe pausaren ondoren, ikusten genuen oso interesantea zela ere bai, kanpoko esperientzia bat ekartzea, argi dago gure buruari begira gaudela hausnarketa egiten dugunean, baina beti dago ondo ikustea eta jakitea eta ezagutzea hemendik kanpo alor honetan ere bai egin diren ekarpenak eta lanak, eta horregaitik karri dugu barkatu Janibs Perigordeko kasua aurkezteko, eta ondoren Baskala hortik izango dugu Itxaso Olaizola hizkuntza ekologiaren ikuspuntutik bere gerturatzea edo ekarpena egiteko, eta gero Baskala ostean eta mai inguraren aurretik azken mintzaldi bat izango dugu Inar Agirrezabal arkitektoren eskutik turismo jasangarriaren inguruan. Jardunaldia bukatzeko ikusten genuen oso interesantia izango litzatekeela ekartzea mai inguru batera perfil ezberdinetako pertsonak beraien ekarpena egiteko bere ikuspuntutik edo bere lan eremutik. Horregatik ditugu bai ardura politikotik datozen jendea edo arlor publikoan lanean dauden jendea edo baita ere turismoen inguruan enpresa pribatutik datorren jendea. Eta gero, ohar tekniko pare bat, esaten dizudan moduan kanpoko esperientzia hori, ekarri dugun esperientzia hori, frantsesez izango da, hortaz gero kafe etenaldiaren ostean izango duzu aukera hartzeko rezeptoreak, itzulpena egongo delako. Eta bukatzeko jardunaldiak pasata, gero pasatuko zaizue emailez, bai balorazio horriak eta bai ziurtagiriak. Gaurko eguna pasata izango duzue kontaktua emailez, baita ere fakturak eskatzeko, eta bar. Eta besterik gare, hasiko gara. Guregatik bestik ez, gaur protagonistak eta hitza emango gure protagonistak.